minutua berdina izango aurrek urtetan bezala, karrera luzea izango 11:30 eta lasterketa motza 4:30. Igandean izango urtarriak 25, goizeko 11:00 irteera, eta hori bi lasterketak aurrek urtetan bezala bateateakoia, bertan hori motzeko aldean xo emango dutela buelta, izango triangulo plazatik irten. Santa Luzitikan, Loatzo ingurura, 3 gutxi gora bera, eta handikan berze, buelta plazaren. Izena emateko enbarda erikosa.comen sartu, eta bertan klikatu, Tolosako 4. txakurkusa, eta bertan izena eman, da listo. Gustatu atzera korrek egitea, gustatu txakurrekin ibiltzea, eta hoxen txakur bat eduki gerrira lotu, eta irteran azaldu. Sarituko dira lehenengo emakumezkoa eta lehenengo gizonezkoa, eta gero ondoren kategoriak ere egongo dira bai juniorrak, seniorrak, eta gero veteranak egongo dira 40-50 bitartekoak eta 50-tik gorakoak. Ondoren lasterketa motzakean egongo dira sariak egongo dira lehenengo 3 gizonezkoak eta lehenengo 3 emakumezkoak. Betire mantendu dugu 80-50 pertsonen eskrizioa. Lehen urten aurrenea ere egin genuen, herriko plazan japiskate formalizatuagoa edo, eta nik uste herriko egun importantetagoa dela karrera. Tolosakoak ere pixkanaka ari dira parte hartzen, baina animatzen ditugu ere, urbildu bakarrik ez, ja sartu zaitez, esia nahi beste aldean pasa eta hasi jako harrika. Proba berezia da besteekin lotuta, mendik gehiago zapaltzen duelako, distantzia luzeagoa delako, besteak dira oso esplosiboak, motzak, eta hau da azkenan mendin gehiago biltzeka, 11 km/h lasterketa bada, eta hor egian Tolosako karreran berezitasuna hoxe da, ezta? Mendi lasterketetan ibiltzen da jendea edo gehiago animatzea gonta bestetan.